Mondragon Goi Eskola Politeknikoko eremuan aberastasuna sortu nahi du. Eta horretarako gure gazteak ekintzailetza gertutik ikus dezaten nahi dugu. Beraien ideia propioak baldin badauzkate, guzti hori urte betez garatzeko beka bat edukiko dute. Horrekin, etorkizunean agian, enpresa berriak, negozio berriak, diru sarrera berriak eta batez ere, lanpostu duin berriak sortuko ditugu. Ja, 5. ekitaldia, 5. urtea da, hau antolatzen duguna eta poliki ari gara lortzen nolabaiteko masa sortzea ekintzailetzaren inguruan. Izatez guztira 40 izen emate baino gehiago izan ditugu. 6 saria lortu dute, eta beraien proiektu propioa edo beste batzuen proiektua garatzeko aukera bat izango dute beka baten bidez.